Amaitu dira oporrak. Bueno, zeingo diogu. Urrengoak ere hortxe bertan daude. Bitartean, kurtso berriari ekingo diogu, bale? Eta hasiko gara zenbakuntza sistemak ikusten, bai? Bueno, zibilizazioaren hasieratik, kultura ezberdinek zenbaki arruntak adierazteko hainbat era asmatu dituzte. Beraz, hainbat zenbaki sistema existitu da historian zehar. Hauxe, adibidez, Egiptoarren zenbakera da. Bat adierazteko ikur hau erabiltzen zuten, 10 adierazteko hau, 100, 1000. Hauxe agian ezaguna egingo zaizue, erromatarren zenbakuntza sistema. Isa 10, M1000, eta bar, bai? Eta guk, gehien erabiltzen duguna, hauxe, eskumako hauxe litzateke, bai? Zenbakera 10tarra. Adibidez, 228 zenbakia. Hemen ere ikus dezakegu erromatar eran eta egiptoar eran idatzita zenbaki bera, bai? Beno, zenbakuntza sistema 10tarra guk gehien erabiltzen duguna da, bai? Sistema hori Indian asmatu zen, eta arabiarrek zabaldutu zuten Mediterraneoan zehar. Islamiar mundua hedatu zen denboran, 8. mendetik aurrera. Baina, zergatik sistema 10tarra? 10 ikur ditugulako, 0tik 9ra 10 ikur daude, horregatik sistema 10tarra. Baina, zergaitik aukeratu zituzten 10? Uste da, edo ziurrenik hasieran eskuetako hatzen bidez zenbatzen zelako. Eta zenbat hatz ditugu eskuetan? 10. Horrezagatik, sistema 10tarra da erabiltzen duguna, bai? Bueno, zenbaki sistema 10tarra posizioaren araberakoa da. Zifraren balioa zenbakiak duen posizioaren araberakoa baita. Adibidez, zenbaki hauze, hauze litzateke 16.555.208, zenbaki bakoitzak hartzen du balio bat posizioaren arabera. Hau adibidez, unitatea litzateke. Urrengo zenbakia, ja bider 10 litzateke 10rekoa. Urrengoa, bider 10 berbi, hau da, 100ekoa. Urrengoa, 5, izango litzateke, bider 10 berriro, hau da, 1000koa. Bai? Orduan, posizioaren arabera, zenbakiek hartzen dute balio bat, bai? Hor daukagun zenbakia, bai, 16 milioi lehen aipatu duguna, deskonposatzen badugu, biderkatu beharko genuke zifra bakoitza, bider daukan posizioa, 10/7, eta guztiak gehituz, emango liguke hasierako zenbaki hau, bai? Bueno, guazen ikustera orain beste sistema bat gaur egun ere erabiltzen dela. Sistema bitarra. Ordenagailuen hizkuntza primarioa, makina hizkuntza, bit deritzon informazio unitatean oinarritzen da, bit, bai? Zenbakiak makina hizkuntzan idazteko erosoago da bi zeinu bakarreko 0 eta 1 zenbaki sistema erabiltzea. Sistema bitar esaten zaio horri, bai? Bale, sistema bitarrean unitateen ordenak ondoz-ondoko biren berreturekin elkartzen dira. Sistema 10tarrean 10reko berreturekin elkartzen diren eran. Horretzen zarete, sistema 10tarrean, bai, ondoz-ondoko bakoitza 10reko berreturekin elkartzen zela, bai. Hau unitatea, hau bider 10, 10 ber 2, 10 ber 3, sistema bitarrean biko biren berreturekin. Hau unitatea, hau izango litzateke bider 2, hau bider 2 ber 2, bider 2 ber 3, bai. Orduan, guazen ikustera nola sistema bitarreko zenbaki bat, adibidez, hauxe, bai, 1, 0, 1, 0, 0, 1, hau dago sistema bitarrean idatzita, ze zenbaki den gure sistema 10tarrean, bai? Hau, ordenagailuen hizkuntzan sartzen dugun zenbaki hau da sistema bitarrekoa, egiten duguna da zenbaki bakoitza, bider bere posizioa orduan, 1, unitatea, bueno, ziko gara hemendik, 1, bider 2 ber 5, gehi 0, horrengoa, 0, bider 2 ber 4, gehi 1, bider 2 ber 3, gehi 0, bider 2 ber 2. Guzti hau batuz, emaitza da 51. 51 litzateke zenbaki hau sistema 10tarrean, bai? Eta alderantziz nola egingo genuke? 114 zenbakia sistema bitarrean adieraziko dugu orain, bai? Bale, 114 zenbakia gure sisteman, ze zenbaki izango litzateke sistema bitarrean. Bain behar duguna da, sistema bitarrean lortzeko, 114 hainbat aldi zatitu, bai, zati ezina den arte, zati 2, bai, 114 zati 2, berriro zati 2, ematen diguna zati 2, eta behin, ja, 3 zati 2 bat, ondarra bat, ezin dugu gehiago zatitu,
hementxe ondarra eta, zatidura hau eta beste ondarrekin lortuko genuke gure sistema bitarrean 114 zenbakia. Behetik gora adieraztea. Hau da, 1, 0, 0, 0. Bai, hemen ikusten dugun hauze. Bale, hauze litzateke ordenagailuek erabiltzen duten hizkuntza. Eta sistema 60. Sistema 60 denbora eta angeluen amplitudea neurtzeko erabiltzen da. Hemen, gogoratzen zarete, denbora adibidez, ordu, minutu eta segundotan adierazten dela, eta ordutik minutura pasatzeko bider 60 egiten dugu, eta minututik segundura bider 60, horregatik sistema 60 deritxo. Eta angeluekin berdina, bai? Baina unitate dira gradu, minutu eta segundo, bai? Bale. Adierazpen konplexuak eta ez konplexuak, bai, iaz eman genituen, gogoratzen bazaretek, adierazpen konplexua ziren, unitate bat baino gehiago gertzen zenean, adierazpenean, adibidez, ordu bat, 15 minutu, hemen ordua minutu, bi unitate, hau litzateke era konplexua, eta ez konplexua da, unitate bakarra gertzen dira, adibidez, 75 minutu, bai? Eta ordu bat eta 15 minutu, pasatzen badugu minututara, baditugu 15 minutu, eta ordu bat, minutura pasatzeko bider 60, beraz, 60. Gehi 15, 75 minutu, bai? Hau litzateke era ez konplexuan. Eta segundutara pasatu nahi badugu, bider 60 egin barko dugu berriro. Hau litzateke ere 4.500 segundu era ez konplexuan. Beno, dena den, sistema 60 errepasatzeko lehenengo DBH-ko bideoen artean, zuzenak eta angeluak unitatean, daukazue sistema 60 lehenengo DBH bideoa, bai? Hori ikusi dezakezue errepasatzeko. Bueno, eta orain arte azaldutako guzti hau, apurtxo bat ulertu duzuen ikusteko, bi eriketatxo hauek egitea gustatuko litzaidake, bai? Gero taldean, zuen artean, klasean, eztabaidatu eta zuzenduko dituzue. Ale!